Kontrabentana gorriak eta ezker paretik gabeko frontoiak aipatzen badizkizuet, segituan asmatuko duzue, non gabiltzan iparraldeko errepide bihurrietan barrena, Irisarrin hain zuzen ere, Baxena barren. Joan Minondo okina da, gato basko, ospetsuak egiten ditu. Joan! Hola! Egun hon, jauna? Zego ondo? Nahi oso ondo, eta zeu? Oso ondo, berdin. Ondo? Bai. Kosta zaigut desente, Irisarri topatzea. Irisarri toki ederren bizikira, Toki zoragarria. Bai. Eta ezautzen ez genuena. Bai. Neoiz izan hemen. Hala, behar da egan. Hori da. Toki ederra dela. Oso ondo. Parkatu. Joan Minondo okindegia, zenbat urte ditunek? Hore, giutan oita laburte. Giutan oita laburte. Eta hemen aita bizitzer, aitak antolatea zin hau, gionik, eta guai semia hasi alanian berriz. Sartu aurretik, Irisarri, zenbat lagun bizi zarete hemen? Hemen 900 bat. 900 bat, Vale. Eta jendea joaten ari da, edo mantentzen da, edo? Puska goiti mementuan. Kanpotik heldu da jendea, kanpotik itzuli otaik, kostalde nahi dira lanian, eta unat heldu dira atxetan. Beren etxea hemen dute da. Oso ondo, sartuko algea? Bai, sartu. Jende asko etortzen aldaten dara? Asko mementuan bada jende puska kanpotiagak, baina bestez asko beti berdinak, herriko jendea eta gu ibiltzen gira etxe, basegi, eguziz, biko txekin, eta ugi saltzen. Ugi saltzen? Patizak ere bai? Bai, patizak ere bai, eta joaiten dirako izeko seiontan eguerdi arte, etxe. Eta bestelako dendetara, ez dakit, Donibane garazin, esatera saltzen duzue? Batu biden da Doniban garazin, ene moskinak saltzen duztenak. Zure moskinak saltzen duzu, euskera zoragarriak ez duzu. Sekretu guztiak izango dizkigu zuen? Denak aitortuko dizkizut, denak. Ez errez gorde, Garanti. Venga, gozen barru. Are, gozen. Are, hemen ginituko eskual bizkotxa. Eta zilarriko ziste hor edo eniso hemen. Eta nik inen dut bizkotxa zera intzinean guai. Oso ondo, beno, bizkotxa bat ingo alde hor duen? Bai, inen du, bai. Eta gero jastatuko du. Nastu gaitezela zutanik. Hau da, herriko irina. Irina. Eskualegian egina dena. Dona Pauleko txokoan. Bai. Han badira laborari handiak eta egiten daukute irina eskualduna. Biziko irina behar da, ezta? Hori, hemengo irina, gurina, hori ere, guai, eskualegian inadu uzinat. Eta guauk ez nia biltzen dute laborariek, eta egiten dute eskualegiko urina. Egin beharko da pentsatzen dut, hau dana ondo nahastu, ezta? Hori ondo nahasik haut, azukrea zariko itzulian. Azukrea? Azukrea. Eta hemen dauzkazu? Horiek. Sei arrautz. Horiek eskualdunak. Botako deu? Dona zaharrekoak horiek. Garazik ondoan bota. Hola joa. Naztuta. Nasi, bai. Aitak orduan pentsatzen dut, atzaparrak eskuak handiak izango zituela, ezta? Egun osoa eman. Ertentzin izerdiaikin guritzen zila pasta. Bai, eta? Bai, Hala pasta. Bueno, erakutsiko dugu. Gu hemen kontuko egiala, nik hau hartzen ere. Irin buskat behar. Ega lagunak. Mikel, peio, ekerrak irin hau. Nioen Joan, ez dela egiten duzun aurrenekoa. Zenbat urtekin hasi zinen egiten? Ni 14 urtetan lanea joan nintzen. Kostaldeat eta han ikasi buskat eta... Miarritzen guruan edo? Hala. Turistekin eta... Turisten artean, enintzan laket. Ez, Ez. Zinen laketan? Bagnean ni. Barrean hobeto? Bagneko gitzona niz. Laborari inguru, laborari jendearekin, ez da? Biziki maiteukan du laboen txaba. Hara, bizkotxa. Hau egina da? Egina da. Bukatu da hau? Bukatu labian, 30 minuta eta fini. 30 minutuan euki? Txatuko da, edera inen da. Hori da, eta da? Hala. Jateko prest? Jateko prest. Hora ize labera, Joan? Hala, gokin bizkotxa zariko dugu labian. Hala, enesemia. Onio, enesemiari da. Mikel. Bai. Mikel. Hala. Ondo, postekoa. Ondo. Oso ondo. Bai. Aita kalakaria daukazu, Bai, nik gutiago. Bueno. Ze, orain? Euskal bizkotxa zariko dugu
Labearen mazneana. Hori da, horrela. Beste batzuk. Hala eskor bizkotxako eginak. Eta honek joan bukatzeko zer faltako luke? Zomat, Zer faltako luke bukatzeko? hor egiten da fortxeta ikizten horretzen den. Hori da, bere moldetik atera pixka bat, Bai, eta gero saldu, presta. eta gero saldu, ezta? Eta pixka txukuntzen da, atontzen da pixka bat edo? Oztuta gortzen da pixka bat eta gero jaten da. Eta gainetik zerbait jartzen zaio? Ez, hola, natural. Horrela, ezta? Zomaitzuk egiten dute laburu, Vale. buskat erakusteko banana. Bueno, ederki, itxura bintzat hona duka. Hora itxura derrian, Vale. eta hori janentuzte biak Hori da. kanpotiagek eta herriko jendek ebitz. Hau, nahi gozaltzeko gustatzen zait. Igandetan, nahi koloen, beko tabernera joan, egunkari erosi, Eta hori gozaltzeko. basoat igulegi, ez? Nola? Basoat igulegi. Irulegi arno pixkatekin, ezta? Zin afagoa mautiak noa. Bueno, ederto. Bai, hala. Bueno, kanpoak gongo gea. Gurri bizi moldea hori da. Hauxe, Hala. kanpoak gongo gea? Hauxe honen bestez, Minondo jaunaren bizimoldea. Eta aurpegian ageri duen eskuta ezinezko irrifarreak ezagundu labetarteko bizimodu honek bete egiten duela gure okinea. Bere opilek gure sabela bezain bat bai gutxienez. Joan, hona etorri aurretik lagun batek esaldi bat esan dit. Lagu zer esan didan. Jainko, libra gaitzazu, infernutik eta irisarrira joaitetik. Zergatik handa hori? Hori egantxahak bata, erten zuten jende bortitza zela isagin, eta etxatierek ezartzen zuten otoitzetan hori beti finitzean. Bai, Eta Nola esaten zuten? Nola? Jinkoak begira gaitzala infernutik eta isagira joaitetik. Hori gana izin etxe aldaketa zelaik, ez zuten isagira jina iala. Eta zer dela eta alako fama txarra? Jendia zen bortitza buskat. Bai, Zeu ere gazteagotan izango zinen, bortitza marra. Ez, ni beti gizon goitzoa izinean iz. Goxoki biziniz eta jendia maitea otordian ez da problema ikiretako. Hori da. Ez da gazoik. Orain hemen eharki zaude, Hemen goxoki eta Enperadorea bezala. gizona gauza ahula da, eta nik kanpo joete maniz gaizki gogonatzen izan. Oso ondo, ondo ulertu gara, ezta? Hori da. Denak untza dira. Gure lagun ere bai, ondo ulertu duzu? Bizkaino horiek, gure aitetxin denboratik ez ziti biziki. Burian, ez dakitzertzin. Bai, Bortitzako mentzia buska. Bai, pixkat, Jaunak. Bueno. Oso ondo, Joan. Hori guztiak egantxak batzu dira. Txantxetan esango zuen. Denetan bada denetaik, Hori da. Baldai guze behar duen, elkar ulertzeko. Elkar ulertzeko, hala. Borondatea. Borondatea, nahikaria eta fini. Hori da. Hori baldin badao? Bai. Oso ondo. Elgarri idekik nahala eta hala. Ondo. Bueno, Joan, gu bagoaz. Mireske gani joan, eta... Ondo segi? Eta pasatzen bat ziztitzuliotan, akur bat egin gabe ez egon. Bestez jakinen dutenik. Hori da. Dena badazkit hemen, Hemendik pasatzen bagira, irisarri etorriko gera. Geldi. Hori ora joaten mazera, bisigua ordainduta dukazu. Berak ordainduko. Bizkaitarrak ordainduko. Baute horiek dirua. Hori ba, bale. Garela ni naizela gu garela, bat eta bat ez da beti bi. Gainerako ogibide guztietan bezala, gure reportari lan honetan egun guztiak ez dira berdinak, ez da gutxiagorik ere. Hamaikatxo, petralaldi harrapatzen ditugu tarteka. Baina gaur, bestelako egun bada. Haze, plazera, ohore hutsa, Joan bezalako tipo bat ezagutu, eta arekin solasean aritzea.